Estebanekin, Kulturzast. Kaixo, Gabon guztioi eta ongi etorri Kulturzasteko beste saio batera. Bueno, hilabeteko hirugarren gandean, nintzegan gara, beti uzela, beste gonbidatu batekin. Eta gaurkoan, gai hau, ordaindik ez dugu jorratu irratian, ez dugu jorratu moda, ez dugu jorratu influencerko mundu hori, eta ez dugu jorratu usted ekologia, azokak, gu oso azoko kazanea dira, hor bere aztertuko dugu. Zeinekin, Lazkatorraren Inigo Aramuru, Zeri lasai, hartu arnaza, eta ordu betez, beterekin sola zantzea, bat gai onduan, ongi etorri. Igandean, iluntzeko 9:00 Kulturzast. Bera Lazkatorra da. Inigo Aramuru, Gabon eta ongi etorri. Kaixo Gorka, Gabon, plazera da niretzat hemen izatea zuekin. Bai, zer moduz, ondo? Ondo, egiesan nahiko ondo. Gogotxuna etortzeko, egualdik ez gaitu asko laguntzen, baina bueno, ondo hemen. Ata honen beti ondo. Bai. Gizonen liburutan baina ongi bazakien zeruko seina
ondo, eta bueno, zein da Inigo Aranburu? Bueno, ez da galdera erraza erantzuteko. Inigo Aranburu gauza asko eta pertsona asko da aldi beren. Inigo Aranburu moda estilista da, barazki saltzailea, besteak besten artean, ikaslea, irakaslea, eduki sortzailea eta irratiko kolaboratzailea, beraz, gauza batzuk bai. Bai, osea que irratiko mundua ezagutzen dezu barrutik, Bai, bueno, hasi berri eraiz. Iazko udan, hasi nintzen Euskadi Irratin kolaboratzen, eta gaur egun jarraitzen dut Euskadi Irratin, zein gaztean bi plataformetan aritzen naiz, astero kolaboratzaile gisa. Orduan, bueno, pixkanaka ari naiz ezagutzen irratiaren mundu zoragarri hau. Eta zer ditzen zaizu irratia? Zer xarma dauke? Irratik sekulako xarma dauke, lehen medio audiovisualetako bat izan zen, eta irratiak esan genezake historia aldatu duela, komunikatzeko modu guztiz ezberdina eta azkarra izan da beti, eta fidagarria den medio bat dela esango nuke, eta babestu beharrekoa gainera, sekulako xarma dauka, eta nik asko maite bet irratien. Guregatik hartu dezagun beste bat, nostalgia utzi dugulako jadatzean, bidezidori unak ekaitzen egunak ezagutu ditugu biok batera, emaidazu ordeta duzun eskua, jada osto lehorrak erori dira, emaidazu ordeta duzun eskua, orain ere izango nauzu ondoan, konkistatuko ditugu bihotzak bat. Eta noiztik datorkizu moda mundu hori, green hori? Ba, egia esan txikitatik izan naiz modaren jarraitzaile sutsua, baina nik esango nuke 18 urte bete nitunen, Madridea jo nintzen ikastera, eta bertan hasi nintzen benetan nik nahi nun bezala jazten, eta nire nortasun hori garatzen modaldetik behintzat, eta ordu ezkeroztik esango nuke argi izan nuela, moda nahi nuela nire ogibide bilakatzea, gara izala beranduxeago, eta bueno, pixkanaka hortan ari naiz, eta ez naiz kexatuko, zorte handia dut, lortu dut gaur egun hainbat artista jaztea sekula imaginatuko ez nituenak, orduan arro sentitzen naiz eta gustora nago, egia esan. Goratzen zera zein zen zure lehen soinekoa? Ba, lehen aldiz jantzi nuen pertsona, ni ez naiz moda diseinatzailea, ni moda estilista naiz, beraz, nik ez dut arropa konfekzionatzen, ez dut arropa egiten, nik jendea jazten dut, eta lehen jantzi nuen artista, Eider abeslaria izan zen. Eider Lazkaotarra, berak eman zidan aukera, eta ark irikizizkidan ate mordoa, eta ari ikaragarri zor diote Eiderri. Momentu horretan bertan Eiderrek nogen taldea utzi berri zuen, orduan berak ere bere nortasun estetiko hori nolabait eraiki nahi zuen, orduan bion artean mano a mano esaten den bezala hasi ginen lanean, eta hala jarraitzen dugu gaur egun arte. Eta moda inguruan zein dira zure referenteak? Ba aldako zure referenterik? Bai, erreferente ugari ditut egia esan, niri izugarri gustatzen zitzaidan, oraindik ere atsegin dut Diana Printzesa, galesko Diana Printzesa, eta txikitatik pasioa eta grina sentitu dut, bere profilak deitu egitean zidan, nolabait, orduan bere janzkerak, bere estiloak, bere xarmak, izugarri transmititu dit eta asko ikasi dut beragandik. Nolabaiteko muga hoiek edo mugaz gaindi egiten, eta hori ark erakutsi dit. Gure amona zena Maria Doloresen gandik ere asko ikasi dut, oso emakume dotorea zen, eta beti ditut presente bere argazkik. Orduan, esango nuke nolabait etxetik datorkidan zerbait eta ondoren kanpoan topatu dudan zerbaiten arteko nasketa izango litzatekela nire inspirazioa. Ez dakit modelo izan zinen, onai zenuen ez, Madrilen egon zinen, Bai, hala da.
nik argi nuen Gorka esaten izun bezalaxe, moda munduan lan egin nahi nuela, ez nekien oso argi nola. Eta hasieran Madrila bizitzera joan nintzenean, modelo agentzia batean sartu nintzen, bertan hasi nintzen lanean, eta egia esan etzen oso esperientzia xamurra izan, ez nuelako lanik lortzen, eta horrek hainbat frustrazio eragin zizkidan, eta ez nuen oso ondo amaitu, osasun arazok izan itun horren ondorioz. Beraz, hasieran alegindu nintzen modelo gisa, ez nun zortea handik izan, eta ordun urte batzuetan zehar moda mundutik aldendu nintzen apur bat, eta handik 3 urtera, 23 urte bete berri nituela, erabaki nun modan jarraitu nahi nuela, baino beste modu baten. Eta ordun txazaldu zan nire bizitzan estilismoa, ordun deskubritu nun zertzan, eta nire benetako pasioa zala ezagutu nun, une horretan. Claro, ze mundu hori, modeleko mundu hori, bueno, egongo dira tabu asko ez, zailtasun asko zartzeko ere, Bai, egia dena da oso mundu exigentea dela, baita toksikoa ere alde askotan, eta egia esan nik lanik bilatzen ez nuenez, pentsatu nuen agian arazoa nirea zela, eta mundua nigana egokitu beharra, ni egokitu beharko nintzatekela mundu horretara, batez ere fisikoki hainbat ezaugarri bete beharko nituzkela, edo hainbat estandar barnean sartu, eta hori izan zen nire pekatu handia, ez nire buruan konfidantza gehiago izatea, eta zurrunbilo horretan murgiltzea, hori izan zen nire akatsa, eta ala galdu nuen osasuna. Orduan, bai, ez naiz damutzen asko ikasi dudalako esperientzia horretatik, orain argi daukat zer nahi dudan eta zer ez, baina une hartan etzen egoera erraza izan, ez niretzat, ez ingurukoentzat ere. Bueno, bezar jaundi bate, emezade eta... Hori da, bai horixe, eskerrik asko, Gorka, bai horixe. Bueno, horrengo galdera, estilista guztiei ez galdetzen galdera. Zenbat arropa duzu orain armarioan? Hori, Gorka, galdera hori atzaiei galdetzen dienean zenbat ardi dituzten, hemen ere alamuzko galderatzat ardezakegu. Egia esatean nahi baduztu, ez dakit zehazki zenbat arropa izan dezakedan, kantitate kriminala esango nuke dudala. Bai. Egunen batean ez naiz nere logelan sartzeko gai izango dudan arropa kantitateagatik. Estilista izateaz gain, moda maitale amorratua naiz, gauza batek bestera daraman oski, eta horrez gain asko gustatzen zait dirua gastatzea eta txartelak clean hori egiten duenean sentitzen dudan subidoi hori bezalakorik ez dago mundu honetan. Orduan, arropa gehitxo dut, garbiketa bat egin beharko nukela esango nuke, baina hori da nire plazerra. Batzuk alkohola edaten dute, beste batzuk erre egiten dute, nik arropa erosten dut. Ez diot, bueno, nire karterari kalte egiten diodan arren, nire osasunari ez horren beste, beraz horri eutxiko diot oraingoz, ez dut beste biziorik, orduan. Hobe horrela izatea. Eta zer juten zea, denda eskizitotara, o denetar juten zea, merkealditara, denda bitxitara, ez dakit. Bueno, egia dena da, nire egoera ekonomiko ez didala uzten nahiko nuken lekuetara joatea, erostera, saiatzen naiz aldeten neurrin, bertako komertzioan erosten, hemen Goierri aldeen sekulako dendak ditugu, Lazkaun zesanik ez, eta gustatzen zait bertako dendarekin harreman ona dudanez, euren negozioa bultzatzea eta sustatzea aldudan enean behintzat, eta nire aukera ekonomiko kusten didan bitarte hortan. Aprobetxatzen dut merkealditako garaia, eta onartuko dizut, Gorka, horrez gain, fast fashion deituriko lekuetan, Inditexen eta ere erosten dudala, beharrakatik, nikatik izango balitz ez nuke bertan erosiko, baina une honetan nire aukerak bertara mugatzen dira.
Bueno, egia da, merkealditan ez dakit jendea o... Igual garai baten, nire baten ez garai baten ez zan urtereko merkealdeak ikusi eta guazen ez elkorte ingleseko atean nola irekitzen zuten eta pila jende hor. Horai, ez dut ikuste nola boom... urteotako booma. Bai, egia dena da online erosketek bai, kalte galante egin dutela horrelako lekuentzat zesanik ez Korte Ingles bezalako almazenei. Egia dena da Korte Ingleseko berapenak lehen evento kanoniko bat zirela ala kontsideratzen ziren, eta baita hemengo komertzioetakoak ere, eta kultura hori galdu dugu, azkar kontsumitzen dugu, azkar erosi nahi dugu, eta interneten urte osoan zehar topa ditzakegu deskontu edo beherapenak, beraz orain ez dugu itxaroten, eta unean bertan erosten dugu, denbora asko pasatzen dugu bilaketan, eta bilatzen dugun bezin pronto erosten dugu interneteko edozin lekutan. Beraz, orain beherapenek ez dute horrelako zeresanik. Yes. Baina hor jarraitzen dute. Hor jarraitzen dute, nolabait hemengo dendei eutsi behar diegulako, eta hori beherapenen kontuari heltzen diogu, eta horrek salbatzen ditu askotan hemen inguruko komertzioak. Gabonak eta gero une zaila izaten da. Bai, zekaldo gabonetan asko gastatzen dugu eta claro, berriro gastatzea. Hala da. Orduan beherapenen kontua azken finean guztiz estrategikoa da, eta horrekin eutsi nahi zaio apur bat urtarrila eta otsaileko hilabete zaila hauei, gure dendariek ere bizirauteko eta aurre egin ahal izateko. Bai. Zure itxasargia, zerk ematen dizu bizia, zerk. Bueno, lehen entzun dugun abeslaria ez dakit ezagutze duzu, Lider Hernando? Ez dut pertsonan ezagutzen, gustora asko ezagutuko nuke, asko gustatzen zait bere musika, baina ez dut hori izan oraindik. Begira, aitatu bezut, aurreko ez den ikusi non legorretan, eta ikusi bertzen nun, ze soineko polita, hola, morauko gona bat, hola, oso polita, eta zirudien laroiko amarkadako... Bai, oso nago, batzizut bere kontzertu batera jute. Bai, joango nitzeke gustora asko. Bai. Bueno, influencerra kontzeatzen zea? Claro, galdera da, claro, jende asko ezagutzen zaitu, ezagutzen zaitu las jokoa zarelako eta hola, baina influenzia eta gainera orain dela gutxi Euskal Herrizoten bazkarian egon zinelako ere. Bai, hala da. Ez da gehiegi atsegin dudan kontzeptu bat influenzerrarena, nei ez zait iruditzen inor influenziatzeko gaitasuna dudanik, beraz agian handitxo geratzen zaidan titulo izan daiteke influenzerrarena. Bai, askotan medioetan, edabideetan, nigana zuzendu da influencer banitz bezala edo influencer gisa. Orduan, denborarekin agian asumitu beharko dut Euskal Herrian maila baxuago batean, baina agian titulo horrekin bizi beharko dudala, niretzat inongo arazorik ez dago arazorik, onartzen dut, baina ez dakit ze puntutaraino influencer hitza norbait influenziatzetik dator, eta nik ez dakit horrelako gaitasuna edo horrelako edo hainbesteko talenturik dudan. Orduan, haunditxo gehitzen etzai otetzaian izen hori, ez dakit. Baina ozkia pur bat ematen dute influencerra zara, ez dakit. Ez dakit, ez da bai.
gainera, influencergo, ez da, claro, kuestioa da, oso ez da beri influenzerra edo eduki sortzailea, claro. Hala da, nik ez dakitze puntutarainoko ezberdintasuna dagoen edo batak bestera eraman dezaken. Bai, ni aitetu bezu, ni derian deitu izan diatela influenzerrare, bai, Bai. Orduan, zein da muga eduki sortzaile influenzerraren artean, agian benetan definitu beharko genuke influencer hitzak ze esan nahi duen euskal kontekstu honetan, eta muga bat finkatu eta esan onarte izan daiteke, onaino ez, baina garrantzitsuena da norbera eroso sentitzea titulu horrekin eta zuk zeure burua influencer kontsideratzen badezu aurrera eta behon deizula. Nik ez dakit, ze puntutaraino lehen esaten dizuna gorka, baina ze ezberdintasun egon daiteke? Ba ez dakit, influencerrak edukia sortzen du, eta eduki sortzaileak alaber edukia sortzen du. Orduan, lehen pausua hoi evoluzioa bezala izan daiteke, lehen eduki sortzaile eta ondoren influencerra gauza batek bestera eraman dezake. Hori esango nuke niko intzat. Bueno, oso ondo. Bueno, eta gu euskaldunok ondo janzten gara. Haze galderak, Galdera ona da, eta askotan aritu nahi ez honen ingurun, nire ustez, euskaldunok moda aldatu dugu, Euskal Herrik diseinatzaile handi mordoa eman ditu eta gaur egun oraindik ere talentu ugari dugu hemen, oso urrutira joan gabe behintzat. Orduan, nik uste badela garaia euskaldunok dugun fama hori alde batera uzteko eta jendeak ere onartu dezala eta ikusi dezala Euskal Herriak asko duela esateko moda kontekstu honetan, eta ondo jazten garela, azken finean hori guztiz relatibo eta subjetiboa da, gustoarena, niri zerbait gustatzen bazait agian zuri ez, eta azken finean gustoaren araberako zerbait da, nik objetiboki edo analisi objetibo bat eginez behintzat, esango nuke euskaldunok badugula gustoa eta gustoaz gain nortasun handiko estiloa dugula eta mantentzen degula gure iragana eta nahasten dugula gure orainarekin eta hori izango litzekela euskaldunon oraingo estiloaren emaitza eta hori atsegin dut egia esan beraz esango nuke betiko ospe eta fama hori atzean geratu dela eta kontekstu berri honetan asko dugula esateko euskaldunok. Bai, euskaldunok ni esan bezun, ni astean zehar gustatzen txan dala jartzea. Hori ezin dete bitatu. Bai. Da aspaldiko kontu bat eta baino, bai, garai baten iguatzen ez, jendea eramaten zuen Smartinseko botaiek, eta bai. Orain ez dakite ondo janzten gea, edo depende ze garaiatako, depende ze gauzatako. Egia dena da, oroar, egunerokotasunerako hobe ibiltzen garela une berezietarako baino. Bai. Askotan gertatzen da, beti ondo jazten den pertsona kontekstu aldatzea tokatzen zaionean, hau da egitarauen batera joan behar badu, ezkontza batera, zein beste dozein unetara, eta hor desnortatu egiten gara apur bat, eta azken finean egia dena da gure konfort zonatik at gaudenean, ez garela eroso sentitzen eta ez dakigula oso ondo nondik nora joan eta hori da askori gertatzen zaiena. Orduan, ez zaiz harritu gorka horrekatik behintzat, errespetagarria da eta nik defendatzen dut zuk zure egunerokotasunean txandala jazte azken finean hori da zu eroso sentiarazten zaituena eta seguraski hola ondo ikusiko zea, beraz haupazu, bibazu eta zergatik itxi behar dugu moda patroi batzuetara eta zergatik ez dugu moda irekitzen eta dibertsitate hori edo anistasun hori ospatzen, bakoitzak
jantzi dezala nahi duena eroso sentitzen den bitartean eta defendatzen badu jarrerarekin aurrera, nik ez nuke inolako arazorik ikusiko horretan. Oso ondo. Bilkaino. Eta egun normal maten ze jantzi dezakegu? Bueno, oso galdera onak aizea botatzen Gorka. Hau guztiz egokitu daiteke pertsonaren arabera. Azken finen, estilo aniztasuna daukun bezalaxe, pertsona aniztasun zabala dauku hemen Euskal Herrin, bai kultura aldetik, bai genero aldetik, bai nortasun aldetik, beraz, ez dago lege finkorik, ez dago teoria unibertsalik. Moda bakoitzarenera egokitu behar dela esango nuke, eta hortan ez dago patroi edo jokabide zehatzik. Ez nuke jakingo galdera hau erantzuten. Nere kasuan adibidez ni erosoena sentitzen naiz, normalean, galtza bakero batzuekin, gainetik amerikana bat, gerriko batekin, dena delakoa, oinetako gisa mokasinak, eta askotan ere osagarrekin jokatzen dut, bisera jantzio ditut, txapelak alderantzi, zeraztunak, orduan nere ohiko luka edo ni erosoen sentitzen naizen luka hori izango litzeke, baina errepikatzen dizut Gorka, hori norberak ikusi behar duen zerbait dela, eta animatzen dut jendea aldi beren ez istea eta euren nortasunari eta euren senari jarraitzea eta ez istea eta eurek uste dutena egitea. Hoi da. Esan duzuna txapelani zeta izango dira, 3 urte azizinentzan jarte bizerak eta zein non? Jendeari oporretara juteninean, eskatatzen dio bizerak eta da. Bai da. Bizera pilo. Kolekzio daukezu. Bai, desente. Ze ondo, ez egizan bizerena ondo interesgarri da, nik asko erabiltzen ditut. Baina dudo daukat, ze hor, orain modan, badakizu tipiko boina hori beltza, baina orain anez ikusten boina koloretakoak. Bai. Eta anez sorpetatzen bat erostea eta nola gelditzen zaidan. Hori ere bai, aukera izaten da edo ez? Bai, aukera polite da. Hemen Gipuzkoako zonalde hontan boina edo txapel ohitura handie dauku, gogora ezazue boina zelosegi fabrika hemen dugula, Espainian geratzen den bakarra dela gainera, eta aukera politi izan daiteke hori bultzatzea. Nik izugarri defendatzen dut boinak erabiltzea eta baita ere kolorekin jolastea, bertan elosegin mota askotarikoak daude, baita kolore anitzekoak ere, eta aukera politie izan daiteke, nik animatzen zaitut Gorka. Vale. Jarraituko duzu dalkoa. Bueno, orain para txiki batengo duz, ze modaz asko dago itzeiteko, Bai horixe. Bai, horixe. Bueno, eta eskatu izut bi abesti, eta bat, La Oreja Van Goghena, la Oreja Van Gogh, hace culebroia izan deun. Bai. Izan deu, oiekin ere. Galdera, a ber, ez bai ez berantuten, ez da ez gertatzen. Bota lasai. Zein zazu, de Amaia edo de... Ni amaista zutxuen naiz, bai. Jende asko da de Amaia, Bai, Amaia zale asko daude, egia dena nik ez dakidala oso ondo zer izan den benetan gertatu dena, beraz ez zingo nuke ez bata ez bestea epaitu, hala eta guztiz ere niri gehiago gustatzen zait La Orejak Amaiarekin egindako musika leirerekin egindakoa baino. Leire pertsonan ezagutu nuen duela gutxi, urak bere bidean jaialdian, eta oso emakume jatorra iruditu zitzaidan, oso gertukoa. Orduan,
ez dut leireren aurka ezer, ezin dezaket ezer esan, hala eta guztiz ere, musikalki behintzat, Bai. atseginago dut Amaia Montero. Bueno, ekarri ezu Rosas zergatik abesti hau? Rosas, nere izebarekin abesten dudan abesti bat da, nere abestiko... zure izebarekin? Bai, nere izebarekin, biok karaoke guztitan, beti Rosas abesten dugu, hau da, bion abestie, eta klasiko bat da. Orduan, nik asko maitedet abesti hau, eta sarri entzuten dut gainea. Orduan zuk aldetu zen idanean, seikun etorri zitzaian burua, la orejaren Rosas entzungo dugu. Ba entzungo eta gero jarraituko dugu. Decidido mirar a los ojitos azules que ahora van a
Bueno, Iñigo, ikusetu guar kantari a tope, Bai, esan abesti honekin nere alde musikari ateratzen dut, eta benetan bizide eta besti hau beti asko sentitzen dut, eta buen emozio asko azalerazten dizkit. Bueno, azoketan ere ibiltzen zara postitan? Zer musiko esperentzi izaten ari da? Bueno, nik ja badamazkit 3 bat urte esango nuke azokan barazki eta landare saltzaile gisa, eta asko maitedeten zerbait da, oso gustora juten ez, eta oso zoriontsu egiten hau azokan saltzaile izatek. Azken finen odoletik datorkidan zerbait da, ni 6. generazio naiz gure Biona enpresan lanen, eta, bueno, hain nerea ez dan arren, ni langile gisa nau, baino ala eta guztiz ere arrotasun handiz esaten dut bertan lan egiten dudala, eta oso zoriontsu egiten hauen zerbait da, lehenago esaten izun bezalaxe, beraz aldeten bitarten behintzet horri heldu nahiko nioke. Eta egia dena da, horrez gain, eta ungo jende asko etortzen zaigula bai, landare bila batez ere, orduan eta uni maitasun berezi bat ere badiot, oso bezero fidela delako ataundarra, eta ataundarrak Bionan erosten dute landarea, eta horrek ere ematen dit arro egoteko beste arrazoi bat. Oso, no. Bai, esan duzu, barazkekin eta landareak egoten zara, landare mundua oso ondia da, ez? Bai, nik ezer gutxi dakit, gorka egia esan landarei buruz, garaian zer landa daitekeen, baina hortik arago ez nuke jakingo esaten, edo ez gomendiorik ematen, ez gainerako ezer, bai dela gustora ikasiko nuken zerbait, baina, oraindik ez dut tarterik hartu, ni ez naiz baserritarra, ez naiz hortelanoa esaten den bezala, hortelanoa, ez saltzaile utxa naiz, baina, gustora ikasiko nuken ogibide bat da, gauzak dien bezala. Bueno, eta horrengo aldera, azokara nola junga itezke jantzita. Asko aldatu da azokako estilismoa, duela 50 urtetatik oraino. Lehen azoka jendea ezagutzeko, negozioak egiteko, tratu egiteko une aparta zan, eta, zesanik ez ordiziko azokan, sekulako gauzak planeatu eta indie, eta ez dakizkigunak gainera ordun, izaten zan une aparta, zure armairuko look onena ateratzeko, ondo prestatua joateko, eta jendea ezagutu, jendearekin harremanetan ipini, eta une interesgarria zen, orain, azkartasunak jota hori da denok dugun gaitz madarikatua, ez dugu horren beste zaintzen azokara joateko estetika, ez dut esaten gehiegi zaindu beharreko zerbait denik ere, azken finean denok dugu gure mundua, denok dugu gure lana, gure egoera, orduan bakoitzek aleinein da eta aldon modun juten da, baina ez da azpimarkatuko nuken zerbait egia esan. Bakoitzak niri gasto egiten didaten bitarten eta hortzen diren bitarten nahi duten bezala jantzi daitezela bezerok. Bai, gainera zuentzako, claro, ez da iguala aztezken arrun bat edo azoka bereziak egoten dinenean. Bai, azoka berezi egunek oso txarrak izaten die salmentarako, ez delako bat esaltzen, ez jendeak nahi don azkeneko gauza berdura erostea da, orduan jai peri galduk izaten dio, esaten zon gure amonazanak, eta ala izaten seitzen egia dena da, azokako erritmoare asko jetxi dela azken urte hauetan. Azokan salmenta goizeko 9 hasten da, eta goizeko 11 amaitu iten da, 2 ordu izaten die, eta 11 saldu deuna salduta dau, eta hortik aurrea ezer gutxi moitzen da. Orduan, geroz eta laburragok dira azokak, eta geroz eta gutxi gozaltzen da. Nik ere uler dezaket hor askotan guk saltzaileok autokritika ere egin genezakela, eta esan ea zergatik ez garen iristen publiko gazteago batera, ea zergatik ez deun mantendu erritmoa, badare gauza batzuk guk
alda ezin ditugunak, aldiz esango nuke badela unea autokritika egiteko eta agian azoken norantzkoa aldatzeko apur bat. Horrekin ze esatera izea, azukaren norantzkoa. Agian atzea xamar gehugea, ez dugu jakin gaur egungo kontsumo mailara egokitzen, eta ezin dugu espero gure kexakin edo gure malko edo negarrakin soilik egoera aldatzea. Nik uler dezaket badaudela, lehen esaten izun bezala, alda ezin daitezken gauza batzuk, beste batzuk aldiz bai egon daitezkela gure esku, eta agian modernizatzeko unea eta azoka beste modu batera zuzentzeko unea iritsi dela esango nuke. Bai, horrein, aldibia ikusten, ez dakit azoketan zer rube jarte dute, sukaldea zuzenean, ez pizkatere jendeari hurbiltzeko gehiago azokara. Bai, gaur egungo jendek ez dauke ez denboreik eta ez dago goik ere gauzak dien bezala sukaldatzen aitzeko, borra jagarbitzen aitzeko, are gutxigo ordun, uler dezaket puntu bateraino ez etortzea eta askoz ere aukere edo alternatiba erreza egotara jotzea. Justifika dezaket nolabait eta ulertzen dut. Ordun, ea ideala edo hobena izango litzeke erdi mailako zerbait topatzea eta bezerok esfortzu da eta guk ere egokitzeko beste inbesteko esfortzu da hor tarteko zerbait bilatzea izango litzeken ikuste azokaren etorkizunen gakoa. Bai. Nahi tortu behar zut, ez aztez geroz, zelan ebiltzen ez, baina jai dauketenean, oporretan, azte zantutan edo unan, gustatzen zaiteren hartu, eta orditzea jun, eta hango gilua ikusi, eta... Bai, egia esan giro polite eoten da, eta... Azken finen tradizioa da, ohitura da, eta, olako keinu txikik ere, iten dute azoka mantentzearen aldeko indarra. Azken horretan ez dakit, nolaikeko guztietan ikusten zaitugu, eta ikusten geha. Bai, egia da, Espiritu Santu ebezela alde guztietan, alai da tokatzen azken aldin, bai, gorkan, arrazoi dezu. Bai. Lehen izan duzu, jantziduzu aider, baina beste batzuen artean, Aimarzeta, ez? Aimarzeta, hori da. Sune bitan jazteko aukera ere izan dut, baita Maren abeslaria ere, eta horrez... Claro, bakoitza diferente estiloa izango do, ez? Bai, hori da. Eurek ere, norbeak bere estiloa dauka, oso estilo ezberdinetako artistak die gainea, bostak, eta, tokatzen zait malgue izatea eta euren joeratara moldatzea, baino beti gustatzen zait nere esentziaren edo nere nortasunaren apur bat ere inposatzea. Eurei hori da nerekin lan egitea, nekin lan itiarren impostue esango nuke, hori ordaindu behar daukate nere bezerok, orduan bai, gustatzen zait nolabaiteko nasketaikia eurena nerearekin eta hori izaten da nere lanaren emaitza azken finen. Ze gustatuko litzaizuke aurrean egitea?
Ezagutu dut estilismoaren mundue, hainez pixkanaka bertan murgiltzen eta gauza asko ikasten ari naizen arren, gustatuko litzaidake irrati zein telebista alorretik jarraitzea, batez ere telebista aldetik, atentzio handia deitzen didan edabide bat da, telebista, eta agian nire etorkizuna edo nik neure burua bertan ikustea nahiko nuke mendik urte batzuetara. Orduan, bai moda, bai telebistan nahastuko lituken zerbaitetan, agian hori izango litzeke nere lanpostu ideala. Bueno, a verlo urte duzu. Hori da. Pizkana. Hori da. Hori igual aldera, ez? Udan. Bai, izan daiteke, bai. Moda eta herriko festak eta... Hori da, ez da ideia txarra. Ez. Etxera bidean bota zidan pela, etxera bidean bota zidan pela. Etxera bidean bota zidan pela, etxera bidean bota zidan pela. Bueno, eta Lazkaon, zer zatu duten Lazkautarrak? Bueno, Lazkautarrak oso oituta dare ni ikustez eta nere jazkik ikustez, beraz, ez die harritzen egi esatean nahi badezu. Beti, edo normalen behintzet, hitz politek soilik jasotzen ditut Lazkautarran partez, beti oso babestu eta oso maitatu sentitu naiz haien partetik, eta nik nere aldetik behintzet jasodeten maitasune ematea gustoko litzaiake bueltan Lazkautarrai, beti nere alde indutelako eta oso maitatue sentitu naizelako behaiekin. Orduan, eskerroneko hitzek soilik dauzket Lazkautarrekiko, eta aprobetxau nahiko nuke une hau eskerrak emateko babesagatik, maitasunagatik eta ni naizen bezala maitatzeagatik. Zehorri batzutan herri txiki baten ez da erreza izaten, Ez da erreza izaten, nei etzat kostatu, baino nere kasu ere agian zorte izan dut, agian ezberdina izan da, nork daki. Orduan, bueno, nik animatuko nituzkeala eta guztiz ere, gazte zein heldu guztiak euren nortasuna adieraztea, modarekin ez bada eurek nahi dutenarekin, eta izan daitezela nahi dutenak eta aldutenak behin bizi behar deulako. Bizitza bakarra da, laburre da, beraz aprobetxa dezatela eta bosta jola gainetikok esan dezaketena. Oso. Bueno, ez dakit, zarre sozieta moda aditua badaude o moda estilistak? Bai, egon badaude, egia dena da, agian ez direla edabidetan ateratzearen horren aldekoak, eta askoz plano diskreto batean lan egiten dute, baina egon badaude, eta sekulako profesionalak ditugu gaina hemen Euskal Herrin, 5-6 bat estilista guztira bagaude, eta, bueno, lan politia egiten deu, eta horrez gain politia da baita ere, hemen Euskal Herrin bizizatea denok eta euskal modaren alde ere bultzada hori ikia danon arten. Oso, no? Baina batez ere maitia zure herria. Laizter bukatuko dugu, ez dakik zerbait utzi dugun komentatzeko, zuna izan duna esan edo... Bueno, ez zait hola ezer okurritzen, eskerrak eman nahi nizkizuke Gorka gaur kontan ni hemen gonbidatu gisa izateagatik, plazerra da, eta eskerrik asko beste behin horren interesgarria egitearren hemengo une hau, eta zuere animatzen zaitu Gorka, zure horri eusten, kulturaren alde egiten dezun lana ere txalotu nahiko nuke, beraz eskerrik asko zure partetik ere Gorka egiten ari zean lan guztiagatik, eta horri eutxi. Bai, mini esker. Baina batez ere maitia
bueno, eta bukatzeko, eskatu diazu beste abesti bat, etxoin, aberkiteten, Marenen azken abesti ez, zure zain deiturikoa. Hori da benauket. Bai. Ez izut izan zenbat urte diela, baina uste izan zela Marenen hasierak eta lehenengo elkarrezketa uste eta tauneratik izan zala. Ostra, bai, pentsa. Aspaldi, bai, Marenek urte asko daramatza. Bai, ustez, bai, Ostra, eta zuk zeuk elkarrizketa guzen dut, Maren? Ez. Lankideren batek. Bai, joara izpuruak elkarrezkatu izan, bai. Bai, nahi guadaza joan, bai. Así que, bueno, eta zergati Maren konte guzu? Maren asko miresten dudan pertsona bat delako ez, artista gisa soilik baita pertsonalean ere, sekulako estiloa duen pertsona da, bihotzonekoa, langilea, eta bere musika asko atsegin dut, ahots berezi dauka, eta zuzenean ikusizkero badauke txundituta uzten zaitun zerbait, ez dakit zer dan aura bere presentziak badu zerbait, eta bere azken kanta hau izugarri gustatu zait, asko sentitzen dut abesti hau ere, ordun horregatik aukeratu dut gaurko honetarako saioa amaitzeko. Oso nigo, mila esker, zorteon irratian, telebistako proiektu horretan. Eskerrik asko. Ateatzen dan, eta segurazki evento baten ikusiko gara, fijo. Bai oixe. Fijo. Mila esker eta nahi duzen arte. Zuei. Atzo gauaz, oraindik hemen zinan, zerutik alde egiten. Bertatik etzintudan entzutan, ta jeitsi zara barriz niri esateko.